Badakizu proiektu komunitarioa ikasgaian, giza eskubideen urraketak landuko ditugula eta horretako eragile desberdinekin elkarlanean arituko garela, eta horietariko bat begizare da, ikusmen urritasuna dutenen elkartea. Eta orduan txipit hori da guri laguntza eskatzera jakiteko gukia herri mailan edo zer egin dezakegun laguntza hori eskaintzeko. Proiektu hau aniztasunetik eraikiz izeneko proiektu bat da, derrigorrezko bigarren hezkuntzako ikaslei zuzenduta dago eta Gipuzkoako Foru Aldundiak sustatutakoa da. Garrantzitsua izango da zuek ulertzea zer dan ikusmen murriztua eta jakitea nola ikusten dugun. Ikusten dugu desberdin. Eta hori ondo ulertzeko, beta horreko virtual hauen bitartez, esperimentatuko duzue nola ikusten dugun, ikusteko modu desberdinak. Eta baita ere ezagutuko duzue gure bereizgarria. Ikusmen murriztua dut bereizgarria. Eta horretarako hainbat folleto erabiltzen dugu gure egoera ezagutarazteko. Ikasleekin egiten dugun jarduera bat izaten da jartzen dugu esperimentatzen guk nola ikusten dugun. Ikusmen murriztua dugun pertsonak ikusteko modu desberdinak esperimentatu dezakete betaurreko birtualen bitartez eta erabiltzen ditugun kono batzuen bitartez. Orduan ulertzen dute benetan zer dan ikusmen murriztua eta zentzu dian ditugun zailtasunak. Gure azalean jartzen dienean. Orduan izaten digute, hon ulertzen dugu. Nik dakaten arazua dakagun ondako ikusmen murriztua, ikusten dugu hemen, adibidez, herri malkartsu bat entzela bizi gara, eskiara hauek dira kriston oztopoa ez badaude markatuta, oroan fondoan ikusten ditugun bolardoak. Solaruzeko institutuan iaz hasi ginen, proiektu komunitarioan ikasgaian giza eskubidean lanketarekin, eta orduan proiektua jarri genuen martxan, eta helburu nagusia da ikasleak ikusi dizaten beraiek ere agenda aktibo izan daitezkeela, badaukagula zer egin, gizartea eraldatzeko aukera badaukatela, eta azkenean geure urratsa, geure ekarpenak eginez edo, gizartean gauzak egin daitezkeela. Nik uste oso garrantzitsua dela holako proiektuak ikastetxetik bidez zitxia, azken finean kalien kartel bat ikusten duzun gauza bat, igual ez dutzazuin beste garrantzia ematen, azken finean hemen obligazio batetik anaztena, baina bukatzen hau proiektu interesgarri bat izaten, eta igual gero zure kauzue interesa pizten jatzuet. Etorri zen txipi klasera azaltzera ikusmen murriztasun duten jendea ze arazo zuen Soraluzen. Arazo nagusian ziren bolardoak, eskailerak eta gauzak ondo nabarmenduta egon behar direla, ondo ikusteko eta ez proposatzeko gauzekin eta ea ze pentsatzen duzuten. Kontun izango dugu. Txipik uste herritar bezala eskertuko gula eta guk udal bezala behin noski. Toki batzuetan eta garajea badago adibidez, hauten da Bai, ikasleak etorri zian txosten batekin, txosten konkretu batekin, argazki katea eta zeuden gainea, orduan guri udal bezala lana asko erristi zaigu, da holako bakigulako ze leku dian benetan txipik gainea ikasle hauekin batea identifikatuta dazkanak, nun aktuatu behar deun,
eta oso ondo. Gure egunerako bizitzarako lakotze konpartitzea guztia ikasleekin eta gizartearekin orokorrean empatia hori sortzea oso garrantzitsua da. Udalakin kasu honetan bebai, eta denon artean mapa hori osatzea guretako izan da puntazo bat, eta uste dugu hau estrapolablea dela beste toki askotara. Itxaso etorri izan begizare elkartetikan, guri ikusmen murriztua zertzan erakustea, zeukasiran ez genekan ideikan. Eta orduan, behin ja erakutsi zigun zertzan, bere behar nola dakan, eta erakutsi zigun adibideek ematen betaurreko kintaola jakinarazten zertzan, eta egu konturatu ginen algenula lagundu ezta. Bu proiektu komunitarioan etorri zitzaizkigun, aber nahi genuen jun herria eta zabaldu behaiei buruzko informazioa. Eta Googlean erabaki genuen baietz, jungo ginela herria eta informazioa zabalduko genula ikusteko jendeak herrin, badaola jendia desgaitasuna ezkana. Behin elkartearen nondik norakoak ezagututa, beraiei atera zitzaien lanketa hori egiteko gogoa eta beraiek erabaki zuten dendariekin harremanetan jartzea eta ikusmen urritasunaren arazo hau nolabait Orioko kaletan erakusgarri egitea. Beraz, hori garrantzitsua izan zen. Beraien lana izan zela, guk pixka bat gidatuta, baina nahiko era autonomoan egindako lana. Azkenen ikustea jendeai laguntzea zuela eta bere bizitzan horrek bere bizitza hobetzia ingo jola, orduan zuri azkenen horrek asko emateizu. Nik proiektu honekin ikasiet gehien bat gure egunerokotasunen olako murrizketak badaudela eta behaien tokin, behaien azalen jarri eta ikusi nahiz eta gauza batzuk berdinak euki gure desberdintasunak ere bai dezkaula. Ikasleak oso dotore aritu dira lanean, erabat inplikatuta, eta beraiei nik uste lehen pertsonan gai hau ezagutzeko eta sensibilizatzeko balio izan diela. Nik uste dut proiektu honek lagundu doztala asko kontzientziatzen beste pertsonea. Azkenean, gu ez gara oso kontziente gure situaziotik beste pertsona batzuk zer arazo dauzkaten. Ikastetxe bezala, iruditzen zait, onuragarria dela horrelako proiektua garatzeko aukera ukitzea. Betina Gipuzkoa begizare elkartetik eskertzea, bihotzez iniziatiba honetan parte hartzen duten guztiak eta gure arazoak konpartitzen duten guztieri.